Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, omen legea ikusiko dugu. Omen legeak hurrengokoa esaten du. Tentsioa berdin, korrentea bider erresistentzia dela. Beraz, omen legeak egiten diguna da hauen arteko erlazioa esaten digu. Esan dizudan moduan, tentsioa berdin, intentsitatea edo korrentea bider resistentzia. Unitateak zeintzuk dire. Tentsioa beti V, intentsitatea edo korrentea amper, A. Eta erresistentzia ohm, izki arraro hau. Beraz, formula hau da, baina trukotxo bat formulakin ez bazarete gogoratzen, ni beti gogoratu izan dut bir formula, omen legea bir. Baina ez bazarete formulakin gogoratzen, triangelu hau egin dezakegu, non V beti goian dagoen, eta bean R eta I. Beraz, gu nahi badugu kasu honetan V kalkulatu, beraz, hau tapatuko genuke eta ikusiko genuke, hau ez dakigunez, R bider I egin beharko dela. Ez dugula R kasu honetan, egin beharko duguna izango da, V zati I, behan dagoenez, zati egin beharko da. Eta I ez dakigunez, berdin, V zati R, R behan dagoenez, zati egin beharko dugu. Ez da beharrezkoa, baina gu adibidez kasu honetan egin dezakegu, danok dakizu ez. Baina, I gure gu kalkulatu, R biderkatzen dagoenez, zatitzen pasatu bida. Beraz izango genuke, V zati R. Intentsitatea, beraz, berdin. Trukotxo bat, ez batzarete horrekin gogoratzen. Beraz, oin, omen legea dakigunez, hau batxiko dugu. Kasu honetan. Marrazki honek zer esan gure dau? Beti, forma honek esan gure dau, honek dala energiaren iturria, pila, esan dezakegu demagun. Beti, zati handi bat izango dugu edo luze bat eta gero txiki bat. Zati luzea beti positiboa izango da, beraz, elektrizitatea edo korrentea zentsu honetan fango da. Alderantziz izango bagenu, hemen izango genuke handia eta hemen txikia, eta lan izango bagenu, korrantea hemendik aterako litzateke. Beraz, kasu honetan, alderantziz izango litzateke, ados. Gero, hemen daukogun laukia raro hau. Hau beti erresistentzia da. Eta erresistentzia bi modu desberdinetan irudikatu dezakegu. Edo karretuarekin, edo forma honekin. Malguki bat izango balitz bezala. Beraz, elektrizitatean oso simplea da. Hau pila izango da, hau positiboa eta hau negatiboa, eta beti zentsu honetan fango da. Eta gero, lauki hau eta malguki hau. Hauek beti erresistentziak. Ados? Beraz, intentsitatea kalkulatzeko, kasu honetan, I ez dakigu, beraz, egin beharko duguna izango da V zati R, beraz, intentsitatea triangelua aplikatuz ikusiko dugu dala V zati R, berdin, 16, zati 8, berdin, 2. Unitateak zeintzuk die, hasieran esan dugun moduan, A, amper. Erresistentzia kasu honetan, malguki hau. Nola izango litzateke? Hau ez dakigunez, V zati I. V zati I. Berdin, 10 volt, zati 2 amper, berdin, 5 ohm. Azkenik, V ez dakigunez, R zati I. Beraz, R bider I, izango litzatekela 3 amper, bider 5 ohm, berdin, 15 voltio. Gogoratu beti, unitateekin, ados. Beraz, ikusi dezuenez, omen legea oso simplea da. Beraz, formulakin jakinda bakarrik, ariketak erraz egin dezakezu. Eta ez bazarete formulakin gogoratzen, triangelua erabilita, oso erreza da. Beraz, hau izan da dana, mi esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.